Ongi etorri. Maligayang pagdating sa bahay. Dalal Agyam. Bienvenidas. Oto, bibikum. Benvida. Assalamu alaikum. Chúc mừng ngày đến. Ahlan sahlan. Ongi etorri. Okilbeltza, EH Bildu Getxok sortutako podcast dekolonial eta antiarrazista. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlarla. Ongi etorri Okilbeltza Getxoko EH Bilduren podcast dekolonial eta antiarrazistaren bigarren kapitulora. Gaurko elkarrizketa honetan Gallartaraino joango gara egan bertan dagoen proiektu bat ezagutzeko asmoz. Martin Etxea. Ceuta y Gibraltar, soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad, mi vida va prohibida, dice la autoridad. Eneko Geirrika beitia da bertako arduradun bat eta laster gure herrian Getxon izango dugu parentesiak jardunaldietan Martin Etxea zer den azaltzen Liliana Ultsurrekin batera. Itxaldia Maiatzaren 6an izango da Villamonte Kulturetxean eta berarekin batera egongo dira Bubakar Diuz Manteroren elkartekoa eta Txekun López de Aberasturi Euskal Herria Hamaika Kolore elkartekoa. Getxon, harrera nola egiten dugun, hausnartuko dugu denon artean. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley. Baina lehenago, Enekorekin hitz egin nahi izan dugu sakonago kontatzeko zer den Martin Etxea eta zer egiten duten bertan. Kaixo Eneko, eskerrik asko gure gonbidapena onartxagatik zelan. Kaixo, oso ondo da benetan eskertzen dut gonbidapen hau jaso izana. Konta jezaguzu laburki nolakoa izan den bidea Martin Etxea proiektu sortu aurretik. Zergatik jarri zaio izen nori proiektuari, nor izan zen Martin? Eta azkenik, noiz eta nola gauzatu zen Martin Etxea, zer behar izan sozial eta politiko gidatu zuen pausori? Bai, Martin Markiegi izan zen oso humila, oso pertsona humila, apaiza izan zen, beti langileekin bat egiten Gallartan, kontutan hartu behar dugu Gallarta mehatzaldean kokatuta dagoela, eta bertaratu ziren etorkinekin batera, hainbeste jende batu egin zen eurekin batera, eta etorkinekin batera, hau da, beste estatu espainoletatik, etorritako beste lekuetatik batera, amankomuneko bizitza bat egiteko. Orduan Martin izan zen apaiza, abadea, baina bera beti ere pertsona txiroekin bat eginez, eurei erakusten zelan kudeatu bere etxe berriak, zelan bideratu urak, eta bar. Orduan, bere testigantza apur bat kontutan hartuta, mundu bat eta Martin Etxea elkartearekin batera, aritu ginen oindala 6 urte, han bertan, esparru bat sortzen, etorkinekin eta giza eskubideen aldeko aktibistekin, esparru bat sortzen, denon arteko elkartasuna eta elkarkidetza bat egiteko asmoarekin. Integrazio edo harrera, bezalako konzeptuak, askotan instituzioen diskurtsoetan utxaltzen dira. Baina badaude esperientziak hauek berrinterpretatzen dituzten espazioak, autonomia, elkartasuna eta horizontalsuna oinarri hartuta. Zerk bereizten du Martin Etxea beste harrera esparruetatik eta nola sustatzen da bertan dauden pertsonen autonomia egonaldian zehar? Guk sinesten dugu autonomian. Hau da, Martin Etxean dagoen pertsona bakoitzak bere bideak aukeratzen ditu, bai, bizitzan zehar, badaude orain 21 pertsona Martin Etxean, da pertsona bakoitza
badator leku ezberdinetatik, hau da, Palestinatik, Saharatik, Kolombiatik, Ertameriketatik, herrifeko jendea ere badago, hau da, amazigak ere badaude, orduan esan nahi dut, hainbeste bizipen eta hainbeste traiektoria ugari dagoen leku batean, nolabait guk uste dugu modurik onena denon bizitza hobetzeko da gure euren zer autonomia sustatzea edo laguntza. Horretarako gure artean sortu izan genituen 5 batzorde, Bolondrez konposaturiko 5 batzorde, eta hoien artean herriko jendearekin batera eta egoilear edo etorkinekin edo hanbertan Martinetxean bizi diren pertsona guztiekin bat egiten dugu eta nolabaiteko antolakuntza egiten dugu bakoitzarekin, bai? Ze perfilak hain ezberdinak direnez, hau da, izan ditugu prokuradorea izandako Guatemalako pertsona bat, edo baita ere ia idatzi ez zekien pertsona, beste pertsona batekin dano batera bizi ahal izateko, bere bakoitzak hartu behar du bide ezberdina da guk gure aldetik, hau da Martinetxearen aldetik, nolabait lagundu egiten ditugu bide horiek jorratzen, baina bakoitzak hartu dezala bere bidea. Hau da, Martinetxean eurekin batera guretariko bat ez da bizitzen. Euren artean antolatzen dituzte ekimenak, gurekin beti ere laguntzen, baina euren arteko azkenean lana bihurtzen da. Eta nola identifikatzen eta hautatzen dituzue harrera behar duten pertsonak? Bai, hori da oso, lehen aipatu duzu zer nolako diferentzia dagoen Martinetxea bestearekin konparatuz. Eta guk uste dugu garrantzi handikoa da pertsona hauek ditugun pertsonak edo laguntzen ditugun pertsona Martinetxean beti ere nolabaiteko antolakuntzatik datoz, bai? Hau da, mugimendu bakoitzak edo mugimendu ezberdinak, esan nahi nuen, edo erakunde ezberdinek proposamenak luzatzen dizkigute, pertsona hauek mantentzeko, nolabait esateko, edo laguntzeko epe laburrari begira. Normalean egoten dira urte terdian bertan Martinetxean, eta izaten dira beste lekuetatik edo beste herrietatik etorritako pertsonak. Demagun, Kolombiatik badator lagun bat, da hango erakunde batek guri eskatu zigulako, bai? Orduan guk saiatzen gara eta beste hoiek erakundeekin batera gu saiatzen gara pertsona hauek laguntzen. Orduan, autonomia hori beste erakundeekin batera laguntzen nolabait sendotu egiten dugu. Hau da, askoz ere errezagoa da guretzat pertsona hauekin lan egiten. Eta aldi berean jakin badakigu pertsona hauek beste etorri beharko litzateke mundu baten aurrean, bai, deno batera lan egiten dugula, bai? Orduan, badago ikuspegi bat, non guk eta bai Martinetxean dauden etorkinak nahi dugu beste mundu bat, bai? Denon arteko mundu bat, da eskubide guztientzako mundu bat. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus, mon amour. Agroekologia ez da soilik janaria ekoitzea, erresistentzia, sendatzea eta komunitatea ere bada. Martinetxea lurrarekin egindako lanak bizitza duina izateko eskubidearekin egiten du bat. Zein garrantzi dute baratxe eta oiategi ekologikoek eguneroko bizitzan eta nola laguntzen dute jarduera haugek pertsonen ongizatean eta gizarteratzean? Bai, izatez lehenago ez dut esan, baina Martinetxean bertan badugu lur sail bat,
non agroekologia lantzen dugu. Lursail horretan barazkiak, hemengo barazkiak lantzen ditugu, baita ere hemengo arbolak, bai, fruituak ematen dituen arbolak, eta baita ere oiotegi bat daukagu. Eta guk sinesten dugu elikadura burujabetzan, bai? Orduan, praktikan jartzen ditugu elikadura burujabetasunaren printzipioak. Baita ere, esan behar dugu, labia kanpesinarekin bat egiten dugula, eta behintzat han bertan demagun Liliana, aipatu duzu lehenago, Liliana badator, labia kanpesinatik, Kolonbiatik, hango erakunde batetik, da demagun bera Martinetxean bizitzen, berak daukan lurrarekiko harremana oso garrantzi handikoa da, bai? Ze azken finean, berak ez du galtzen hor Kolonbian egindako izandako harremana lurrarekin edo eta naturarekin, hori alde batetik. Eta bestaldetik, mentaltasunaren aldetik, guk uste dugu eta ikusi dugu 6 urte hauetan, zelan lurrarekin lana egiten dugun einean, oso pertsonak askoz ere baikorragoak bihurtzen dira, badute olako plangintza bat hor lur zail horretan lanak betetzeko, bai, sasoi bakoitzean kultibo ezberdinetan ezarritako plangintza bakoitzan, han bertan danek guztiek lan egiten dute, eta oso garrantzi handikoa da, demagun, Magrebetik bazatoz, zilantroa oso garrantzi handikoa da han bertan lantzen dute. Ordun, elikadura aldetik, harremana ez da apurtzen Martinetxean egonda. Hau da, nolabait euren platerrak egin aldituzte, ez guztiak noski, baina bai ingrediente batzuekin Martinetxean egonda. Orduan guretzako garrantzi handikoa da. Eta baita ere, lursail hori oso garrantzi handikoa da, zeren eta bigarren larun batero, esan nahi dut, hilean zehar bigarren larun batetan zabaldu egiten ditugu ateak, Gallartako jendeak erakartzeko da bertako elkarteak, han bertan etorkinekin, Martinetxean bizi diren lagunekin egoteko. Eta danok batera nolabait leku ezberdinetako platerrak egiten ditugu, denon artean auzolana egin eta gero, denon artean dastatzeko da. Horrela nolabaiteko harreman estua sortzen da bertako jendearekin, eta galdetzen diete demagu, eta platera hau zelan egiten da, eta zelan elikatzen duzuen zuen herrietan, eta ordun, individualtasun aldetik eta baita ere kolektibotasun aldetik garrantzi handikoa da lursaila hori da elikadura burujabetza. Horrelako proiektu bat eustea erronka handia da. Oztopo instituzional, sozial eta ekonomiko ugari gainditu behar dira. Baina aldi berean etorkizun bidezkoago bat imaginatu. Zein izan dira aurre egin behar izan diozuen erronka nagusiak eta nola gainditu dituzue? Eta zer etorkizun ikuspegi edo amets duzue Martinetxearentzat? Oztopo ugari jasan ditugu, bai. Azteko, hango udaletxeko agintariek, esan aldugu ez dutela inongo garrantzia ematen Martinetxeko jendei, hau da, eurentzat batzutan sumatzen duguna da oztopoa izaten direla eurentzat, bai, bertoko agintari. Bestaldetik, beste oztopo bat aurkitzen duguna da baimenak, bai? Baimenak lan egiterakoan, baimenak bizitzerakoan, bai erroldaldetik hori bai, esan aldugu, udaletxea, bere joera ona izan da. Baina ondino garren ez dituzte bermatzen hango bertako Martinetxeko lagunen laguntza guztiak, bai? Orduan, hori da oztopo nagusia, hau da baimenak, eta baita ere oztopo nagusia da geroz eta garrantzi handiagokoa dana da, behin Martinetxetik irten da, hau da urte terdi
nolabaiteko urte terdi epea daukagun eta oso zaila bihurtzen da etxe bat izatea, bai? Horretarako guk gure aldetik mailegu bat ematen diegu, inongo interesik gabeko mailegua, lehenengo 2 edo 3 hilabetei aurre egiteko, bai? Baina dena den, benetan zaila da etxe bat topatzea, eta ez dut esaten etxe baizik eta baita ere logela bat, bai? Orduan oso, nik uste dut hori puntu horietan garrantzi handia eman behar dizkiegula. Bestaldetik geroari begira, guk uste dugu Martinetxean, hemen bizi eta lan egiten duen pertsona batek badituela eskubide guztiak, bai? Hemen gobertakoa izango balitz betidanik, bai? Orduan, gure ustean aniztasuna beharrezkoa da gure herrian, Euskal Herrian, bai? Eta horretarako elkarkidetza bat behar dugu, elkar ulermena, ezagutu eta nolabait sentitu behar dugu beste moraltasun batzuk, bai? Eta ia zelan denon arteko marko bat marraztu ahal dugun, bai? Gure Euskal Herrian anitza izan behar dana, denon artean sakontzeko da izateko. Orduan nik uste dut oraindik hau da, esan nahi dut, estereotipo ugari daude, baita ere Gallartan bertan. Orduan, zelan apurtu estereotipo horiek, ezta? Zelan gurutzatu Martinetxeko jendeak, gure kidea, gure lagunak, bertako jendeekin, bai? Egunerokotasunean. Eta ez bakarrik ikusi Martinetxea leku itxi bat, baizik eta Martinetxeko jendea kalera irten, Gallartako kalera, euren artekotasuna eta bertako jendeekin bat eginez, bai? Egunerokotasunean, eta baita ere, hango elkartekin bat egin, euren jarduetan, kiroletan, kultur mailan eta abar, parte izateko. Hori da beste erronka bat dekoguna eskuartean. Eskerrik asko Eneko, plazera izan da zurekin hitz egitea eta proiektu hobetu ezagutzea. Gutxi barru maiatzaren 6an Villamonten ikusiko dugu berriro elkar. Eta ez dugu aipatu, baina zu zara pertsona migratuak ere, euskalduna, eta non jaio zinen? Venezuelan jaio nintzen, bai, eta, aitite da mama joan behar izan ziren, guda ostean geratu ziren ezer barik, joan behar izan ziren etorkin ekonomiko moduan, eta, han bertan jaio zan nire ama, gero barriro bueltatu zan Euskal Herrira, baina ez zuen ezer topatu, baina aitarekin bat egin zuen, da barriro bueltan Venezuela da han jaio nintzen, da 14 urte nituenean, barriro bueltatu ginen Euskal Herrira, da orduan niretzat, esan aldut, proiektu hau izan da, benetan aberasgarria da, nolabait olako ulermena ematen dit nire bizitzan. Ze polita proiektu hau, eta ezagutu nahi dut, así que ziur urrengo hilabetean edo ez daki noiz, ziur egongo gara Martinetxean, eta eskerrik asko berriro, eta eskerrik asko entzule guztioi, zuren denbora eskaintxeagatik ilusioz prestatuko zaio honi. Villamonteko itxaldian elkar ikustea espero dugu, eta urrengo hilabetean hemen egongo gara berriro ere, beste elkarrizketa interesgarri batekin. Orain, Eneko kontatutako abesti batekin emango diogu amaiera zaioari. Urrengor arte.